eta kanpion. 948 22 22 telefonoa. Matrikulatzeko epea zabalik. Euskara zuri deika. Carmen Kaleko herriko taberna, aste guztia irekia eskaintza paregabearekin. Eguerdietan eguneko menua edo asteburuko menu berezia. Gauetan karta zabala, entxaladak, bokatak, hamburguesak eta razioak. Ostegunetan gure talo mitikoak. Gainera ardo karta berezia. Carmen Kaleko herriko taberna, Iruña. Gure lurra eta zure osasuna zaindu nahi dituzu? Ekia ekodendan aurkituko dituzu, hidratatzeaz gain, digestio sistema hobetzen dituzten edariak, konbutxa eta ur kefirra. Eta zure edariri gustokoena edozein tokitara eramateko, kimikorik gabeko botila berre erabilgarriak. Ekia ekodenda, Iturrama auzoan, Fuente del Hierro, 4. Duela 70 urte baino gehiago zabaldu zen lehenengo aldi zabalguneko azoka. Ordutik hona gauza asko aldatu dira, baina gure eguneroko filosofiak bere horretan jarraitzen du. Gure lurraldeko kalitatezko produktu freskoekin zure elikadura zaintzea eta tratu personalizatua ematea. Zabalguneko azoka gurea den horretaz harro, Nafar gobernuaren diru laguntzarekin. AEK Bidelagun Iruñerriko euskaltegietan bebi eta egazterketak prestatzeko ikastaro bereziak. Galdetu zure aukerengatik 948 22 04 telefono zenbakian. Bestelako ikastaroak ere badira, aurrez aurrekoak eta autoikaskuntza. Izena eman AEKan. Ikasturte berriari euskarari bultzada bat emanez ekin nahi diozu? Euskaran murgilduta esperientzia aztezin bat bizi nahi duzu? Zatoz Maizpide euskaltegi barnetegira, zatoz euskararen paradisu kulturalera. Informazio gehiago maizpide.eus webgunean, matrikula irekita dago. Maizpiden, euskara bizi. Posten gara Ermitagainako merkatuan zu ikusteaz, bertan zerbitzurik onena, kalitatezko produktuak eta higiene eta osasun baldintza egokienak zuri eskaintzeko lanean ari baikara. Baina nahiago baduzu erosketak etxera eramatea, deitu 644 5 9 6 9 telefonora edo sartu merkadoenkasa.es webgunean eta esaiguzu zer nahi duzun eramatea. Ermitagainako azoka beti zurekin, Nafarroako gobernuaren diru laguntzarekin. Atarrabian Manauto. Manauto, mekanika eta elektrizitatea, mantenimendu orokorra. Manauto, errondoa 2, Atarrabia, 948 33 03 03. Manauto, Uarteko festekin bat. Biltoki, Euskaldunon elkartea, iraiaren 21 asteazkenean arratsaldeko 7etan, lehen sorospen ikastaroa. Sabi Bilabona erizainak istripu edo larrialdi baten aurrean nola jokatu irakatsiko digu. Eman izena 6 6 1 WhatsAppean. Biltoki, Euskaldunon elkartea, Txantreako Ezkaba plazan, Nafarroako gobernuaren eta Iruñeko udalaren laguntzarekin. Senidetasunaren bestak, Uarten iraiaren 17tik 25 ongi pasa Uarteko jaietan. Herri bazkaria, susko, zezen eta behiak, gaiteroak, bermu tropikala, iturri dantza, herri kalderetea, erraldoi eta buru handiak, pilota partidak, sagardotegia faria, herri kirolak, kontzertuak eta askoz gehiago. Ongi etorri Senidetasunaren bestetara, Uarteko udala. Euskal Herria irratian, Metropoli Forala, Pello Arginarena eta Juan Cruz Lakastarekin. Bai, probatzen Dream Dodge, entzuten da, ikusten da,
baietz espero, igorrek oraindik okeia ez dit eman, behatzarekin ez dit keinurik egin. Funtzionatuko du, Juan Cruz, espero. Bueno, honako hau berriz esateko gogo bizia nuen, gogo ikaragarria nuen. Goizeko 9 eta 5 minutu dira, egunon Metropoli Foraldarrok, egunon Igor Eskudero, ari eskutari, teknikari. Kaixo, zer moduz? Ongitazu, ez da jabetu zaren, baina soinu proba egiteko drindotx esan dut. Kontua da, gure garaietan plaza talde nagusia drindotx zela, eta soinu probetan hori esaten zutela, drindotx, hor marka jarri nahian, ez dakit zuen taldean Bourbon Kingsen alakorik egiten duzu, Ez egiten dugu bisa gehiago, ba. Ba, besterik ez. Zer gutxi, ez dauka ez gara oso adit, Ikusi duan oberena da, Oropendola izeneko plaza talde bat, egeren aitortzeko ez dut gogoan nongo festetan, uste dut Euskal Herritik zela, baina Oropendola esaten zuten eta asko gustatzen zitzaidan. Plaza talderik, hola, referentziazkorik, zuren erabezaroan, zein? Joselu Anaiak, tío. Joselu Anaiak. Bai, egun... Eta Tarrabian gainera urtero, ez dakit, duela... 21 urtetik edo gehiago, 25 urtetik, urtero etortzen direla Tarrabiako jaietara. Ederki, ez esan irratia, esan Loizune Amatria, induzulo, Loi? Gutxi, egunon, zer moduz? Eguzki betaurrekoekin, Loizune Amatria zer dela kausa? Atzo azkoako eguna izan zen, eta aipatu genuen, maikillatuta etorri beharko genuela gaur, bideo streaming bidez eskaintzen ari garelako Metropoli Forala, aurrenekoz gainera, bada ez dit denborarik eman, behar bezala margotzeko edo. Ederki, nik uste nuen jetlaga zela betaurrekon zergatia, hori zegoela horren gibelean, izan ere, ordutegi aldaketa ukidugu albistegietan, ze moduz, estreinaldia? Ongi, 10 minutu gutxi direla, iruditu zait. Kontatu nahi nuen guztia, albiste batzuk geratu zaizkit hor, gorde eta paperetan, eguerdian kontatuko ditugu dena den. Oitu beharko dugu, ez da, 10 minutua laburseago ematera, oituta baikeunden ordu erdian egitera, eta jakina, ez da gauza bera. Dena dela helburua entzule gehiagoren gana iristea. Hori da, bai, prime time mera edo salto egin dugu nolabait, entzule gehiago izan ohi dira goizago, 8:30 baino goizago, eta orduan hori da helburua, kontatzea Iruin herrian gertatzen dena, goizean goizetik. Egiaren aitortzeko nik ere ez dut osongi lo egin, izan ere buruan bueltaka neukan gaur zer jantzi. Estreinakoz, lau haize digitaletara gure saioa zabaldu behar genuen honetan, bideo formatuan, bideo streaming bitartez. Azkenean, alkandora beltza baina loratua, alako oreka bat bilatu nahian, triste bai baina ez gehien, terragon horrela, ezta? Bueno, serioseago, jarriko gara eta kontatuko dizuegu entzuleok, salto digitala egin nahi dugula denboraldi honetan, ikusentzuleok esan beharko dugu. Salto digitala egin nahi dugu, zuei guzioi, Iruñerriko Euskaldunon komunitateko kidei, Nafarroa osokoi, Euskal Herria osokoi, mundu osoko euskaldunei, orain sare sozialen bitartez eta denok gozatzen albait dituzue gue edukiak, bada, halako zerbitzu multimediagoa, integralagoa, hobea eskaintzeko. Eta salto hori eginen dugu batetik lau kamera dimentsu jarriz gure estudioan, dagoeneko martxan direnak, eta gure gaurko erretransmisio hau horrela horien bitartez egiten ari gara, badokate gaitasuna jakiteko zein mikrofonotatik hitz egiten ari garen horren arabera erabakitzen dute ze plano sartu eta errealizazio automatikoa egiten dute, ez baitagu sosik bi teknikari ukitzeko, soinu teknikaria, bestea irudi teknikaria, eta, bueno, zer eginen dugun kamera hauekin, ez dugu saioa emanen egunero streaming bitartez, ez dugu masa kritikorik horretarako, ez dugu zoratu nahi, baina bai erabiliko ditugu, bada ez dakit gure elkarrizketarik interesgarrienak, edo kolaboraziorik distiratsuenak, edo adirazpenik mamitsuenak kolokatzeko zuzenean edo diferituan gure sare sozialetan eta gure webgunean, eta berriz diogu, uste dugu horrek lagunduko digula zerbitzu hobea eskaintzen. Eta ez bakarrik hori, erosi ditugu azken belaunaldiko telefono batzuk, Loi, eta horien bitarte saiatuko gara, batez ere albistegietako lankideen lana izanen da, zer kalea pantailetara eramaten abiada bizian horrela laburbiltzen aldugu, titularra hori da? Bai, mobil journalism deitzen zaio horri, hau da, sakelakoen bidezko kazetaritza, ez? Orduan, bueno, hori izanen da, pixka bat jasot, beti joten gara kalera eta agerraldi asko izaten dira, bada horiek normalean eguerdiko albistegian biltzen ditugu, baina pixka denago sare sozialetan ere zabaltzea horien berri.
Bai, hori da helburua. Bai, hori da, bideoak, urtarriletik aurrera ikusiko dugu. Bai, kontua da, formazioa egin behar dugula aurretik, trebatu behar du horretarako, eta horren ondotik hasiko gara horretan izan ere, pilatzen ari zaizkio kontuak. Influencer batzuk bilakatu behar duzu edo ze? Bai, autoesplotazioa, euskal komunikazioaren alde, esan edo, garai batean, ona zentozen, saioa egiten zenuen, eta aski, ez zegoen besterik, eta orain, lau pistatako zirkuan ari gara, baina beti ere zuei gure komunitateko kideei zerbitzurik onena eskaintzeko helburuarekin. Dena dela, asko luzatzen ari gara autopromo honekin, nik uste dut oberena dela saioa hastea, eta sekzio berri batekin abiatuko dugu Metropoli Foraleko Baga, Biga eta Iga. Zer demontre den hau, bada 3 pildoratxo emanen dizkizuegu egunero, bada hori, eguna indarrez hasteko vitaminatxoak izanen dira, bueno, hor non bai, tumore pixka batekin helduko diegu 3 albisteri edo 3 konturi. Konparaziora gaur lehendabiziko albistea da, zalantza izpiri gabe, Iruñerrian gu ari garela bideo streaming bitarte zabaltzen gure saioa, loi. Itzuliko gara autobonbora, beraz. Bai, hori da, bueno, zeharka ez da izanen, kontua da niri, etorri zaidala, aspaldiko kanta bat oso gazteak zarete zuek biok iraingarriaki gazteak nirekin alderatuta, baina kaso ezagutuko duzue. Entzun The Buggles taldearen kanta sonandiko hau. Oso ezaguna, badu zerbait xarma handikoa, niri asko gustatzen zaidana, kanta honetan, ez bakarrik letrarengatik eta irratian lan egiten dugulako, baina badu zerbait berezia, oso futurista, urte asko, urtean dana dauzka, tale, nik esanen nuke, soinuari dagokionez, eusten diola gaurkotasunez, edo ez dakit, bueno, niri gustatzen zait behintzat. Kontua da letra, bakizu zer dioen, loi? Bai. Bideoak ginen duela irratia, baina bueno, ez da gertatu. Bideoak hilko du irrati izarra. Bai, bueno, irrati izarra, bai. Eta, karo, horrek paradoxiko, bueno, gure gaurko saioak paradoxiko bihurtzen du kanta hori. Izan ere, jadazkaria irrati izarrak soilik, zalantza izpirik gabe, Iruñerriko euskarazko irratien artean, saiorik, albistegirik onenak egiten dituguna baikara, Euskal Herria irratiko kazetariok. Horretaz gain, bideo izarrak gara. Orduan, bideoak akabatu behar badu irrati izarra, zein da kontua, geure buruaz beste egin behar dugu, elkar akabatu behar dugu, zer egin beharko genuke, kanta hau errealitate bihurtzeko. Hori da galdera. Bai, abestia aipatu duzu zaharra da, eta bazen kezka batez, zabaldu zirenean bereziki musikari lotutako lehenengo bideoak MTV eta horiei lotuta dator, egin zuten abesti hori, ezen gertatu, azkenean irratiak horri iraundu, eta badu oraindik ez, masa kritikoa. Hau da, ez du eginen geure buruaz beste, ez dugu elkarre hilko, segurasko gure entzule fideletako baten tristurarako, ez zoriontasunerako, Santirone, badakizu oso gogoko dituela, nola esan, pelikula goreak, zinema fantastikoa, uste dut deitzen diotela eufemistikoki, eta seguro gozatuko lukeela gure bideo streaminga ikusiz baldin eta hemen hasiko bagina odoletan denok, eta enpein, molde horretan. Azkenean da, nola aldatzen den gauzak teknologia berriekin, eta nik uste dut hemen inoiz kontatu dudala, nik topatzen duan adibiderik paradigmatikoen azaltzeko nolakoak ziren gauzak kazetaritzan hasi nintzelarik 1982an urtean dana joan da, eta nola diren orain, orduan argazkia Jose Lakaie handiak egiten zituen, Euskaldunon egunkariarentzat, ni banindoan bere bulegora, Donibane Auzoko bere bulegora txirrindularekin, irrintzidorretik, Euskaldunon egunkarian egiten bainuen lan, argazkiak hartzen nituen, autobus geltokira eramaten nituen, horrela Ronkalesako gidariarekin hitz egiten nuen, sobrea ematen nion, kartazala, eta esaten nion kasu, Andoainen aterako baita bidera, errepidera, nire lankide bat, Andoaingo egoitza nagusikoa, argazki hauen eskean hartzen zituen, eramaten zituzten egunkarira, erredakzio nagusira, hor eskaneatu, fotolituetan sartzen zituzten, eta modu horretan, ez dakit, 6 ordu behartzen dituen argazki bat helarazteko barne sistemara, ez da? Bai. Orain, instant batean egiten alduzu sakelako telefono batekin. Bai, segundoetako kontua da, ez? Bai, zuek gogoan daukazu alako saltoren bat, edo zuen garaietako tramankuluren bat bereziki atzeratua geratu dena?
kaseta. Kaseta, bizi izan zenuten. Bai. Walmana, Dismana eta MP3a. Ze moderno sentitzen ginen Walmanekin, ez da, ikaragarria zen. Bueno, eta 20 eta Terra eta horrelakoak ere ezagutu zen dituzten, ez da? Noski. Eta Messengerra. Eta Messengerra, hori ere, baina orain, nerabek oraindik erabiltzen dute WhatsAppa erabiltzen hasi aurretik. Telefono, adimentsua erosi aurretik. Bueno, 20 etzen hain ezberdina gaur egungo Facebookekin, ez? Ez. Konparatuta, ez? Oso antzekoa zen. Antzekoa zen, bai. Eta Messengerra eta WhatsAppa nik esan enuke lenguzu propioak direla, ez dago aldean diri. Bueno, horrelakoak ere gertatzen dira. Dena ala, segi dezagun aurrera. Bigarren pilula gure entzuleentzat eta hori eskaini ahal izateko sakanara begira jarriko gara, izan ere asteburu honetan atzo zehazki Beriain mendiko kilometro vertikala jokatu zuten, badakizue 5 kilometroko ibilbidean kilometro bateko desnibela duen lasterketa, hau da dinamita hankentzat. Betiereko argia lasterketa horretan parte hartu zuten 200 gudariei eta bereziki irabazleei emakumezkoetan Oiana Aizkorbeitia eta gizonezkoentzat Loik Robert, frantziarra. Loik, bai? Izan zinenan? Ez. Ez ni ez, baina anaia bai. 21. ere zorionak. 21. izan zen anaia? Did you? Dinamita. Zorionak berari ere bai. Banituen iruzkin batzu, baina akaso gordeko ditut, izan ere, akaso aserretuko da, zurean nahi abintzat, akaso baita zu ere. Bueno, beti ereko argia, iruditzen zaisekulako meritua daukala, zalantza izpiri gabe, baina gogora etorri zaizkit, bigarren eskuko bi gogoeta edo iruzkin mota honetako lasterketen inguruan. Kilometro vertikala, mendimartxak, trailak, ultramaratoi mendi trail vertikalak, enpin, horrelakoak. Bat da Karmele Jaiorena, idazle gasteiztarrarena, arke zutabe bat idatzi zuen eta esan zuen mendibide horiek guziek bide berberera daramatela gizonezkoa zarelarik eta da seme alaben zaintzaz paso egitera eta aitzakiak horretarako aitzakiak bilatzera. Esaten baitzuen, bueno, entrenatzeko aitzakiarekin gizonezko askok bada ez dituzela jasotzen eskolatik seme alabak, ez dietela merendua ematen, ez dituzela bainatzen, ez dietela afaria ematen eta gainera laguntza eskatzen diotela bikotekideari are gehiago entrenatu ahal izateko helburu nagusia baita etxeko gizonak marka ona egitea urrengo menditrail edo enparauetan. Eta gero, gogoeta gaiztoago bat, akaso gehiago azaldatuko dituena gure entzuletako zenbaitzuk. Argia aldizkariko lagunek egiten dute oso podcast gomendagarria, humorezkoa, zorrotza, gaurkotasun politikoaren ingurukoa, eta bingo gogoeta egin zuten mendimartxa hauen guzien inguruan. Eta egin zuten analisi bat, ezta? Esan zuten, non antolatze dituzte Euskal Herriko proba nagusiak, molde honetako proba nagusiak, Leitzan, Sakanan, Zegaman, oso eremu euskaldunetan, eta, bueno, ezkerreko autuak eta bertzaleak egiten dituzten eskualdeetan, ez da? Eta herri osoak jarduten du horiek antolatzen, eta esaten zuten, aro politiko aldatu den honetan, ezote diren gauza batzuk sublimatzen, ez da? Eta testosterona ere, bai, ez da, gizonezkoak edo mutilelen, bueno, bestelako, nola esan, herri kirolak egiten zituzten, protestaka eta protesta politikoan, eta orain horrelakoetara bideratzen direla. Eta, bueno, iruditze zaite interesgarria dela, hor geografiko eta soziopolitikoki uste dut bat egiteren bat badagoela. Egin dezagun aurrera, Igor! Iga! Eta igan, bueno, urrutitik hasiko gara, baina gerturatuko gara. Ea kanta hau ezaguna egiten zaizuen Loi eta Igor. Pena da, gure entzule guziak ezaritzea hori honetan streaminga ikusten, izan ere, Loi altxatu da, korrika joan da, Igorrengana, eta Igorrek bi besoekin goratu du oso estena polita, izan da. Dirty Dancing pelikula zaharrunoa, baina gazteek ere ezagutzen duzuena, ez da, askotan errepikatze dute. Errepikatu ez askotan ikusi dugu. Ikusi duzu, Naita gainera. Gure etxean oso zaleak dira. Eta gauza bat esanen dut pelikula honi buruz. Aurten berrikusi dut berriro, eta ez, berrikusi dut berriro gustatu zait, ze markatzen du, hainbat bider ikusi duzula ez bitan. Bai, hainbatetan berrikusi dut gainera, baina aurten azken aldiz, eta
Iruditu zait, beste, ez dakit, geruza bat topatu diot pelikulari, emakumen arteko laguntasunaren inguruan. Bai. Eta, agian txikiagoan nintzenean, ez nintzen horretaz jabe, eta orain bai, eta iruditu zait. Bi protagonisten artean, ez da? Hor badago, familia honeko neska bat, eta badago beste emakume bat, adintxuagoa lan egiten duena hotel edo residentzia horretan, laguntza behar du, esan behar nuen, spoilerrik ez dugula eginen, baina, egin genezake ere, jende gehienak ikusi eukiko baitu. Kontua da, bai, egia da, hor sororidade historio biztakoa dago. Eta gainera, kontu hori da pelikula mugitzen duena. Ez benetan maitasun historioa. Gertatzen da ere bai, hori pelikulan eta gauza garrantzitsua da, baina historioa mugitzen duena, gertaera hori da. Bai, Bada, Patrick Swayze da protagonistetako bat, gizonezkoa, Ghost pelikulako protagonista ere badena, eta berriki 13 urte egin dira zendu zenetik, azken atxa eman zuenetik. Eta efemeride horren kontura, eta horrein hurbiltzen ari gara Iruñerrira, oso mezu bitxia, berezia, deigarria topatu genuen Twitterren, Aritz Larragetak izkiriaturikoa. Patrick Swayze burlatak etzaitu ahazten. Eta horrekin lotuta, horri atxikirik honako bideo hau. Pues traemos el recuerdo y la memoria de alguien a quien solamente hemos conocido a través de la pantalla. Patrick Swayze. Duela 13 urteko, jetxi favorez hau, duela 13 urteko irudiak dira, eta kontua da, duela 13 urte burlatan hileta elizkizuna egin zutela Patrick Swayzen omenez. Antza denez, parrokiako, elizako fededunen artean, baziren bi, bada, gure etxean bezain zaleak zirenak, Patrick Swayzekin, ez da zure kasua ere baden, loik zaletasun berezia ez, bada tira. Baziren fede handia ziotenak Patrick Swayze, eta orduan, hileta oharra ordaindu zuten, eta horretaz gain, hileta elizkizuna, eta hango parrokoak, hango apaizak erabaki zuen, meza esatea Patrick Swayzen alde, eta bakarrik ezagutu dugu zeren bitartez, pantaien bitartez, baina gauza gehiago esan zituen gizon honek. Ha hecho tanto bien con sus películas, nos ha hecho tanto bien con su trabajo, nos ha enriquecido tanto. Asko aberastu gaitu, mesede handia egin digu. Horre apaizak segurazko, hau benetazkoa da, pieza bat, telebista batekoa, Espainiako telebista batekoa, duela 13 urtekoa, grabatu zuten elizkizuna, eta hor badago esatari bat, historioa kontatzen duena gaztelania batuan. Niri sortu zaidan galdera. Gizon honek jakinen zuen Dirty Dancing pelikularen gibelean dagoen sororidadearen aldeko mezua eta abortu legezkoaren aldeko aldarria eta horren guztiaren berri eukiko zuen, meza hau esan zuelarik? Agian geratu zen Ghosten, ez dakit, nola da? Figurak egiteko gailu horrekin, ez dakit nola ditzen du. Horraino, beraz, gure gaurko baga, biga eta iga. Albiste, agenda zabalduko dugu, eta horretaz zu arduratu zara, zer datorkigu gaurko egunarekin? Gaur, goizeko 10:00 Elmasaiz Ogasun eta Ekonomia Kontseilariak aurrekontu orokorretarako gastusa aurkeztuko du. Modu honetara martxan jarriko da gobernuak aurrekontuak prestatzeko makineria guztia, izan ere, behin zehaztuta zein izanen den muga, orain departamentu bakoitzak prestatu beharko du bere dokumentua, ondoren testu hori parlamentura iritsiko da, eta hor, zuzenketak eginen dituzte, eta suposatzen da, urtarrila baino lehen onartuko dutela. Eta hasiko da erromeria parlamentura zein alderdietako egoitzetara, izan ere asko dira lobiak esan behar nuen, asko da jendea laguntza behar dituena, eta alderdia konbentzitu nahi dituena, beren behar horiek asetzeko premiaz, nola eta esateko. Hori da, dena den beste erromeria bat eginen dugu, Nafarroako parlamentura gaur astelena delako, gaur Maieta Ledunen batzordea bilduko da bertan, goizeko 10:00 izanen da hori, eta ondoren badakizuek gero adierazpenak egiten
dituztela, baina gaurkotasunezko gaiak izanen ditugu hizpide parlamentariekin, gaur abiadura handiko trena, Ezkio itsaso eta Gasteizko loturaren gaia izanen dute hizpide, Volkswagenen Landabengo lantegiko etorkizuna, osasungintzako itxarron zerrendak, badira gaiak, eta politika agintzari dagokionez, EAko kideen azken bilkura dugu albiste, zerrendak osatzeko bidean, EH Bildu gainditu beharreko pauso aurratsa izanen da hori. Bai, ataka. Ere esan genezake, ez da, analogia moduan, metafora moduan, balio lezake hori izendatu dituzte, Mayorga Ramirez eledun, ez da, eta gero... Bai, mai politikorako Mayorga Ramirez eta zerrendak negoziatzeko kide Koldo Amezketa izanen da. Ederki, oso ongi, bada lehen deiari helduko diogu jarraian, baina aurretik musika pixka bat. Eta kanta hau zertara datorren, bada kontua da, jarraian bertsolari txapelketa nagusiaz mintzatuko garela, eta txapelketa horrek finala ez ezik sintonia ere iruindarra dauka, badakizue finala Nafarroaren jokatuko dela, eta joan den astean sintonia aurkeztu zuten egile nagusia, Nerea Erbiti, eta hor atzematen da bere eskua, jaz abeslaria da nagusiki, eta eskatak edo egin ditu, erran nahi baita letrak egiazki hitzik ez daukala, esan dut hainbat soinu abesten ditu, baina hitzik ez dago horren gibilean guri ikaragarri gustatu zaigu. Nola nahi ere, bertsolari txapelketa nagusiaz mintzatzeko, horren antolatzaileetako bat daukagu, telefonoaren bestaldean, Gontzal Agote, nola esan, irrati honetako eta saio honetako kolaboratzaile historikoa. Egunon, Gontzal? Egunon, Juan Cruz. Haze kantatzarra egin duten Nerea Erbitik, Jon Celestinok eta Enparauek. Bai, batzuk garrituko dira, batzuk irudituko zaiagian moderno egia dela, baina niri asko gustatu zait, hori bezala, eta nik uste da bere bidea inendura txapelketan zehar. Nik uste dut oso egokia dela saioen aurretik entzuteko, ez da? Lasai xamarra eta oso berezia. Galdera da, Gontzal, jasotzen zenutenean kantua, zuen artean zalantzarik izan altzen? Beti bada zalantza, ez? Guk normalean sintonia egitean artista musikari bati egiten diogu proposamena, baina egiten diogu proposamen irekia, esan dut. Baldintza tekniko batzuk jartzen dizkiogu, gero sintoniak zenolako iraupena izan behar duen, gero hortikan tarte batzuk atera alizateko aukera izatea, eta holako gauzak, baina hortikan aurrera sortzaien munduan bizi gara gu, eta ez gara haren lanean sartzen. Gero emaitzaia sortzen duzunean, denetariko iritzia dira, batzutan kostatzen da, ez? Gehiago, gutxiago kantarekin konektatzea, baina egia esan, nik esanen nuke, ez dakit suertea izan den, edo zer izan den, baina azken urteotako sintoniak oso derrak izan direla, eta hori alaxe da. Zalantza izpiri gabe gainera. Irailaren 24an abiatuko da txapelketaren 18. edizio hau, badakizu Iruñerriko irrati tokikoa garela, lokala, Nafarra, gure titularra 5 nafarrek parte hartuko dutela txapelketan. Hori bada titularra, ongi, nik esanen nuke larun batean hasiko dela, hori da nire titularra, eta dena prest dugula, eta larun nahi balin baduzu zurearekin lotzeko, esanen dugu, lehenengo saio hortan nafar bat izanen dugula, leheneko lasko, zaituten ere, eta horrela lotuko ditugu bitutu horiek. Ederki, 41 bertsolari orotara, ezta? Bai. Ez, 42, ez, 41 esan dut, harretan ala neukan, 42 dira. Bai, baina 42 da, askotan azten zaigu txapelduna. Txapeldunak ere jokatzen duela. Hor dugula zai finaleerako, eta arekin ere kontatu behar da, ez? Esan dugu finala Nafarroan jokatuko dela, horretaz gain beste zenbait saio ere bai, ezta? Bai, hemen Nafarroan 2 saio izanen ditugu, lehenengo fasean
azken laurdenetako azkenengo saioa Lizarran izanen dena, hori izanen da, eta bigarrena Elizondon final aurrekoa. Lizarrako aurriaren 9an izanen da, eta Elizondoko aurriaren 22an. Ez da, edozein txapelketa badatorreta pandemiaren ondotik, urtebeteko atzerapenarekin, eta plazetan aurrekaririk gabeko parentesi bat pairatu eta gero? Bai, egora komplikatu izan da guztiontzat, kulturgintzarentzat, baina gure partetik bertsolaritzarentzat oso hilabete baino gehiago urte gogorrak izan dira, esan dut halako batean ezagutu gabeko egoera baten aurrean gaude, gaina bertsolaritza duena da batekotasuna, baina bestetik aurrez aurrekotasun hori, ez? Eta orduan hilabete luzez ibili gara, ezin genioalari plazari heldu, ezin ziren saioak antolatu, baina zorionez, gauzak aldatu dira, eta egia da, azken hilabeteotako datuak oso onak direla, eta ematen du aurreko egoerara indikan itzuli gabere, ematen du plaza berpizten ari dela, eta hori ezinbesteko bermea da, eta ezinbesteko baldintza da, txapelketa egin alizateko. Beti izaten dugu, txapelketa eta bertso plaza elkarren osagarri direla, eta ezin da bata bestea gabe ulertu. Orduan batzu galetzen ziguten nolatan ez duzu txapelketa egin behar hori pasan urtean. Plaza geliri balin badago, sortzaileak etxean balin badaude, ez du zentzurik txapelketa egitea eta itxaron behar dugu, eta zorionez urtebete pasada, eta gauzak aldatu dira, eta gain baditu baldintzak txapelketa eder bat egiteko, uste. Finala, esan bezala, Iruñean jokatuko da, Nafarroaren aretoan, sarrera dagoeneko salgai jarri zenituzten, zer modu salmenta, oraindik geratzen alda sarrerarik, izan ere, hasieran segulako butxadura izan zen, eta ez zegoen modurik erosteko? Bai, hasierakoa izan, alako uholde moduko bat, baita txapelketa goze edo, beti izaten da, ez? Baina bai, hori pasa ostean oso ritmo honean zeitute sarrerek, dagoeneko armaietako sarrerak agortuta daude, eta nik aurreko asteko datua ditut, baina gutxi batzuk gelditzen dira, bai kantxan, bai errebotean, eta horiek bukatutakoan, bukatu da, eta ez da asko gelditzen, eta zu lehen aipatu duzunez, Iruñerriko irratia zaretela, nik esanen nuke, Iruñerriko jendeari esanen nioke, benetan final hori bertatik bertara ikusi nahi balin badu, ez lokartzeko, eta sarrera horiek lehenbailen eskuratzeko, mendik oso gutxira, astontan ez balin bada, segurazki hilabete honetan, bukatuko dira. Jakizu Maionen bueltan gauden biok, Loizune, Amatreak eta biok dagoeneko badauzkagula. Patrik aratu ditugula, sakelako telefonoan baita dauzkagu. Ederki, Gontzal, mila esker, azalpen hauen gatik, guzien gatik, eta songi joan dadila guzia. Eskerrik asko zuei, ongi zan. Eta iritsi, guziok espero genuen atalera. Izarra tanatorioen eskutik, Kantatalka. Ze kantatzarra, denboraldi honetako lehendabiziko kantatalkarako. Badakizu ezer egiten dugun atal honetan saioa egiten dugun lau irratilariok txandaka DJ lanak egiten ditugu eta zuei egokitzen zaizue ostegunetik ostiralera kantarik onena hautatzea boto ematearen truke zer eskaintzen dugun, beti ereko eskertza eta horrekin batera sariren bat zozketa gai botoa ematen duzuen on artean.
Eta gaur hautatu dugun kantua Donostian zinemaldia egiten ari diren honetan zinemarekin lotura zuzena duen kantua. Hain zuzen ere Broken Brotherseko lagunek Blackish Beltza, Fermin Muguruzaren animazio pelikularentzat, bigarren pelikularentzat Blackish Beltza 2 baita prestatu duten kantua. Garai batean suntxuki dantza egin genuen Nicaragua sandinista kantuaren bertsio itzela. Berri ere galdera oso gaztea zarete, baina tokatu zaizu, ezta? Bai, dantzatzea ere bai. Pascual, zer dago Juan? Gauza bat, Muguruza ez dago Pascual aste honetan. Apropiazio kulturala izan daiteke. Bai, baina denboraldia gaur abiatuko dugu, eta nahi baduzu zeroan jarri dezakegu markagailua, baina zenbat aldiz ekarri duzu kanta tarkara Broken Brothers. Bai, baina zinemarekin oso aproposatzen eskatuko dizkizuet, eta gainera bide zabala utziko dizuet, eta badakit ez dudala irabaziko, utziko dizuet bide zabala. Zinemarekin loturiko kantuak, oso erraza da, eta kanta handiak daude, alere, gaurkotasunari tartea egin nahi izan diot, eta nolait ere lehiaketari daukionez prest egon naiz neure buruaz beste egiteko, beti ere gure entzulei eskaintzen diogun zerbitzuaren onerako. Behartu zaitu gaurkotasunak, beraz, ez? Ez da nahi zenuela. Hori da, ni hemen zerbitzu publikorako bokazio zaritzen naiz hemen, beste batzuk ez bezala, beste batzuk garaipena daukate helburu bakar, nik beti komunitatean pentsatzen dut. Kide bat falta zaigu talkan aste honetan. Ez dakit entzulei agian eskatu aldiegu, ez? Libre dugun egun horretarako. Ostegunerako, ez da? Eta zinemarekin loturiko zerbait izan dadila. Bai. Bidaldezatela WhatsAppera? Bai, WhatsApp horrendik ez du eman. 608 bederatzi bat, 8 bederatzi bederatzi 6. Baina badago WhatsAppa bidaltzerik gure saioa ikusteari utzi gabe, Igor. Esan dut, hariko dira telefonoa sakelekoan gure bideo streaminga ikusten. Bi pantalla jarri daitezke. Bueno, bai, egia, bai. Nola esaten diote, ez da gizero, badago hitz bat hori definitzeko, esan dut, txikitzerik dagoenean bideo eta geratzen denean gainontzekoen gainean, lehiotxo txiki bat, horrek badu view, overview, horrelako zerbait. Overview, izan daiteke, izan liteke, akaso ez da izanen. Loizuna matrea, beti bezala plazerra zurekin abiatzea gure saioa, mila esker, guziagatik, eguerdian, entzune zaituko, eguerdiko albistegian, hain zuzen ere, Pascual oporretan dagoelako. Hori da, bi aste gogor ditugu aurretik. Asko maite dugu oroar gure Pascual, baina aste hauetan gutxiago. Hori da. Pascual, maite zaituko, baina ez horren beste. Bere ala gatoz, gonbidatu gehiagorekin, gainera orain bideo streamingak are zeintzu handiago hartuko du, bi gizon katxarro edo mutil katxarro izanen baititugu gurekin, Abel Barriola eta Mikel Idoate. Izarra tanatoriaren eskutik, kantatalka. Iruñeko erdigunean gaude, baita txantrean, sakanan, baztanen, malerrekan, bortzirietan eta lizarran ere. Izarra tanatorioak, hemen, zure ondoan. Pandemia guztien gainetik eta krisi energetiko guztien azpitik, Euskal Herria irratia beti zure ondoan. De dio! Ze izan da hori? Meteoritoa! Meteoritoa Iruña herrian! Nola da posible? Meteoritoa! Pandemia, krisi energetiko eta meteorito guztien gainetik, Euskal Herria irratia beti zure ondoan. Zure enpresa digitalki eraldatu behar baduzu telelanera edo 4.0 industriara egokitzeko Javiserren lagundu zaitzakegu. Zure sistema informatikoa mantentzen dugu. Neurrira egindako aplikazioak eta web orriak garatzen ditugu. Lantaldeak prestatzen ditugu IKT tresnak eta aplikazioak erabiltzeko. Javiser, 9480850 Zehaztu dezagun nola lagundu zaitzakegun. Berriro ere nire asmoa zueieki aurkeztea, berrio zarko auzo bizia
hau ere importantea. Gainera gure prezioa bada, hiperren bezain merkea. Hurbilekoa ekologikoa, biodendaren sedea. Bainuontzia dutxa bihurtzeko garaia iritsi da, larrarekin noski. Komunean eroso mugitzeko bakoitzaren beharretara moldatutako diseinuak egiten ditugu. Komun osoa zahar berritu edo bainuontzia dutxa bihurtzeko, Kozinas Larra, Mutiloako industrialdean eta kozinaslarra.comen aurkituko gaituzu. Badakizu Kozinas Larrarekin zure ametsetako komuna. Ezagutu Caja Ruralen disfruta seguro plana. Babes handiagoa izango duzu aseguruak taldekatzean hilero ordainduz. Gainera, abantaila esklusiboak izango dituzu. Kudeatzaile pertsonala, orientazio medikoa eta telefono bidezko aholkularitza juridikoa, aisialdiko esperientziak. Gozatu bizitzaz eta gainontzekoa Caja Ruralen esku utzi. Kontsultatu baldintzak seguros.rga.esen. Optika Joaquin Alforja. Ikasteko ikusi eta ikasi. Ikasketa garaian ikusmen osasuntsua izatea funtsezkoa da. Optika Joaquin Alforjan ikasteko ikusi kanpainarekin bat eginez, 6 eta 12 urte bitarteko aurrentzako ikusmen azterketa musutruk iraia eta urrian. Optika Joaquin Alforja uste osoan, urte osoan. Iruñeko udalplaza bat. Adi, Euskara zuri deika dabil. Eskola presentzialak eta behar izan ezkero telematikoak. Ika Euskaltegiak, Atarrabia, Barainain eta Kanpion. 9-8-2-2-2-6 telefonoa. Matrikulatzeko epea zabalik. Euskara zuri deika. Metropoli foralean, Botel-Asterrean. Hemeretzi minutu goizeko 10:00 eta beti bezala astelena izan ta, gaur kirolari tartea eginen diogu gurean hasteko pilotari eta gurera gonbidatu ditugu bi pilotari ohi eta pilota aditu handi. Batetik pilotako lizentziaduna, Abel Barriola. Zu sari bila zentozen, ez da? Bai, alan etorre, eta, disgustoak inoa etxera, baina, zeiko digu. Aurrekoan dei galdua edo egin genion, dei galdua ez, deitu genion etzuen hartu, eta gero deituzun, eta sari bat tokatu zen, gaina, hotxa aldatuta, eta jakinaiko nuke nola hartu, eta alakoak egite ditu Abelde. Zintzo ematen du telebistan. Nontzen, ardoka janontzegoen, nontzen. Eta pilotako lizentziaduna ez ezik, gurekin daukagu pilotako jentelmana, Mikel Idoate, kaixo. Kaixo, egunon. Bueno, aitorpen batekin hasiko naiz. Egiaren aitortzeko, pilotaz egiten dituzuen iruzkinak eta analiziak ez zaizkigu horren beste gustatzen. Gonbidatu zaituztegu gaur bideo streamingean ari garelako eta zuen fisikoaren gatik. Jende guapoa behar genuen gaur eta zango, betor daitezela bi hauek. Temoso samarrak, astun samarrak dira, baina, gero kameran oso ongi manen dute. Ni makilatu etorri naiz. Somatzen zaizu, ez? Hoi baino zimur gutxiago begin guruan. Zemoz joan da, uda pertsonalki lehenik eta eta gero sartuko gara pilotan. Abel, deskonektatzeko aukerarik izan dugu? Bai, ongi, egia esan umegin eta oso gustora, gaina ez dauko kexarik, aurtengo uda egia esan, ni eurizalea naiz, eta neguzalea ere bai, hotza eta gustatzen zaizki baino. Egia esan piztinan eta alde batean eta bestean ibiltzeko eta kanpoan oporretan ibiltzeko ere bai, uda ederra eta zoragarria izan du. Esan didate, aurrekaririk gabeko gertakari izan dela uda honetan aldaketa klimatikoarekin eta Leitzako igerilekuak epel xamar zeudela, ez bero, epel xamar. Leitzara egun bat haino nintzen igerilekura, eta sartu eta alabak ez zuen sartu nahi oso hotza dago eta ingurukoek esaten zuten ezer esan gabe guk, gaur dago egun gutxietako bat sartu daiteken aurretan. Ematen du, ziztatzen zaituztela horratzekin, ikaragarria da betidanik. Garai batean hor, ibai inguru horretan piztifaktorian eta egiten zen, nik uste dut jendeak behatzak eta galdu egiten zituela. Juanito Jartzabalek nola bainatzen zirenek. Zaragozan pasatzen zuten gero. Bueno, non ibilizarazu, Idoate, sare sozialetan ikusita, eta zure intimitatea ez dugu ratuko, Mallorcan bintzat, bai, ez da? Bai, Mallorcan egon naiz, Abel baino pixkat nik uste dut da mugituagoa izan dudala,
emaztea eta aurrik ez dudanez, orduan bideoiatzeko aukera badut, eta bai, Mallorcan egon naiz, baina gero bestela lanean, eta hemendik lasai. Bueno, ez dugu borratuko geure buruaren intimitatea ere, baina gu ere ibili gara urte Mallorca, lehendabiziko ez bigarren aldiz, eta ikara, harri gozatu du, segurako guarte gomendagarria. Bon, orain eskatuko dizkizuet, lerroburua, zer moduz joan den uda pilotari dagokionez, hau da, profesionalagoak nola ikusi duzu uda, o pandemiaren ondoko lehendabizikoa nola baite esateko, armaietan eta, espero bezain beste jende? Bai, nik uste dut da oso nahi izan dela, ez, arlo generalean. Azkenean, nik uste dut lehendik ezagutzen genuen uda berriz ere bizitu izango dugula, hau da pilotalekuak irekita, partida asko, pilotariak nekatuta, eta jende desente pilotalekuetara joaten, eta herriko festak ere izan ditugunez, beste zakit giro desberdina, ez, berriz ere nabaritu dugu 2019ko uda olako izan zen, eta iruditzen zeta urten ere nahiko antzeko izan dela. Pilotariek partida asko izan dituzte, egia da egungo bi zara hundienak lesioak tarteko bagian nahi baino gutxiago jokatu dutela, baina beste pilotari asko egon dira, nik uste dut, maila oso nean, eta aipatuko nituzke batez ere atzelariak. Normalean atzelariak... Bota izen propioren bat, esan dut, bi pilotari azpimarratu beharko genituke, bagenituzke, Metropoli Foraleko katedrak zer hautatuko edo norra hautatuko lehenik eta ben Mari Ezkurrena, agian ez bakarrik atzelarien arte baizik eta udako pilotari honen izaten ari delako. Oso gaztea da, eta segulako erregulartasuna izan du, partida asko jokatu ditu, eta jotzailea izateko, eta hainbeste partida jokatzeko segulako meritua du bere mailak. Eta gero esan gurke Zabaleta. Zabaleta iruditzen zaite egia da batzutan pixkat kritikatua izan dela uda honetan, baina ustut pilotari, partia gehien jokatu dituen pilotaria dela, edo handik hurbil dagoela. Eta atzelari bati asko gostatzen zaio partida asko jokatzea udan. Eta jotzaile bati gehiago. Eta gaina jakinda adin bat duenez eta esperientzia handia duenez, normalan abantaila handiagoak ematen ditu adibidez Mari Ezkurrenak baino. Eta horregatik agian ez da finalaetan ibili edo torneak ez ditu irabazi. Baina iruditzen zaitu da ona egin duela. Abel, zegiro, pilotalekuetan uda honetan, 2022ko berpizkundearen uda honetan. Bueno, nire irudipena izan du da, uda polita izan du dela, uda mugitua izan du dela, hasieran gaina enpresagoekin hitz egin eta bazuten errespeto de beldur hori, nola etorriko zen pandemia ondoren uda normal hau, kako txartean, eta nire irudipena hoxe da, uztaila, abuztua, oso ongi, jendez eta nabarizen gaina, jende gogoarekin, ilusioarekin, frontoia beteta, toki askotan, iraila idutzen zait, pixka bat jende gutxiago mugitu dela, ez dakit krisia badator, edo zea horrekin edo bat edo beste, nire irudipena da, hoxe, jende gutxiago joan dela frontoira, eta jendea beldur gehiago bezala edo ez dakit zer den. Eta gero, kirol mailari dagokionez, banator Mikelekin, nik aipatuko nuke, bi izen aipatu behar banitu, atzelari Mari Ezkurrena, ikaragarrizko, uda egindu eta egiten ari da, aurrelarien artean Ezkurdia esango nukenik. Ezkurdia ez beste batzuk bezalako soinuarekin, baina uda oso erregularra dara amaze ongi hasi zen, gero egia da momentuan oso ongi zeuden atzelariekin jokatu dituela torneo batzu, baina bere lana bikain indu, aparta izan du da, bere uda izaten ari da, eta bi zen horiek aipatuko nituzke eta Zabaleta eta ere, bai, iruditzen zait, Mari Ezkurrena eta erregularragoak izan du diela, uda guzin zean, eta horregatik iruditzen zait, atzelarien artean horregatik aipatu du Mari Ezkurrena, baina momentu batzuetan Zabaletak eman duen maila, ikaragarria iruditu zait. Kaixa Master txapelketan, hain zuzen ere, biok ala biok elkarrekin doaz, Ezkurdia eta Mari Ezkurrena, eta lehen postuan daude. Bai, hori da, Ezkurdia eta Mari Ezkurrena, gaina oso sendo, oso partidu bat izan duzuen galdu zuena, baina ura ere ongi jokatua, eta irabazteko aukerak izan duzituztenak, eta bai ikusten da, ez, bikote ikaragarria dela, erakutsi zuten okerrezpanago Donostia hiria sarian ere bai, ze bikote egiten duten eta egia esan beraie aurre egitea, ez da erresa izanen, baina egia da ere bai, uda dela, Mikelek esan duen bezala partidu asko, astetik astera gauzak aldatu egiten dira, ziur nau pilotari guztiak uda bukaeran, behatza txikian kolpe gogorra dauka, eskua justu dauka, eta hola iritsi direla, eta gauza ere oso kontutan hartzekoak izanen dira bai. Nola daukagu CaixaBank Master txapelketa, ipatu dut Ezkurdia eta Mari Ezkurrena, 5 jardunalditan, 4 garaipen lortu dituztela, edo lortu dituela bikote horrek, Altunak eta Imazek osaturikoak, emaitza bera lortu du, hor tantu aberasearen arabera daude horretik bi hauek, bueno, ja finalerdiak bideratuta, ez da, Mikel, nola eratuko da kontua? 6 bikotek jokatzen zuten CaixaBank Mastersak, bikote bat geratu zen kanpoan, Laso eta Martija,
lehenengoa zuzenean finalerdietara sailkatu zen, Ezkurdia eta Marezkurren alegia, eta beste guztiek playoffak jokatu zituzten. Eta orain finalerdiak ditugu. Gainera Nafarroarenan, izango da finalerdia irailaren 30ean, gainera sekulak uste dut berritasunak ekarriko dituztela, DJ-a eta horrelakoak. Zema gustatzen zaizkizun zuri alakoak. Eta ipatu behar da, ez? Gainera Nafarroarena pilotalekua benetan da berezia eta polita. Eta gero, urriaren 2an izango da finala, antxere bai. Eta hain, finalerdiak ditugu, irabazi dutenak ostiralean pasatuko dira igandeko finala jokatzera, eta favorito argienak Ezkurdia eta Marezkurrena dira. Belek aipatu berri du, ez? Azkenean udako bi pilotari honak aipatzerakoan Ezkurdia eta Marezkurrena direla. Eta ez bakarrik Aixama Master Salkarrekin jokatu dutelako, izik eta jokatu dituzten beste dozein txapelketaten ere, haiek izan direlako izara hundienak orduan. Favorito argiak, baina uda bukaeran gaude, Lauterdika hor dago ate joka, pilotariak ja aurre denboraldia egiten ariko dira, asko nekatuta, beste batzuk Lauterdirako prest, fresko, eta horrek gauzak asko aldatuko ditu. Eta zenbait txapelketa horrendik geratzen dira, konparazioa San Mateokoa, ez da? Bai, San Mateo feria jokatzen ari da gaur, atzo hasi ziren, jokatzen urrutiko etxaetemazek galdu egin zuten Dario eta Zabaletaren aurka, eta berritasun bat hori izan du da, ez? Dario jokatu duela aurtengo San Mateo torneoa, San Mateo feriako binakako torneoa. Oso urte hona egiten ari da, osatzen ari da, eta orain enpresak aukera hori eman dio, eta nahi bauzu ez pauzu, baina gauza begiratzen hasten dira ere bai, ez Lauterdia dator, Mikelek esan duen bezala, ikusiko da hor ze gertatzen den, gauza asko gertatu daitezke, baina binakako txapelketarai begira ere, kiniela horietan Dario hortxe sartuko da. Sartu daiteke. Ez du galdera historik egin nahi, baina lasok ez du jokatu asteburu honetan, akaso hain zuzen ere Lauterdirako berpiztu nahi duelako? Ez dut uste, ze kontutan hartu behar duzu, Juan Cruz, azkenean izarra handi bat dela, eta enpresek izarra handi horien beharra ere badutela, zu pentsatu, San Mateo torneoan laso ez egotea, altuna bat ez egotea, izarra handi horietako bat ez egotea, pixka bat, ez dut esango hankamotz, baina bai nabaritzen dela, eta hortara ez dira arriskatzen enpresa, badakitelako pilotazalek zer nahi duten. Oain, egia da, baikok ere enpresak argi eta garbi ez duela esan zer duen zehazki, eta zenbat denbora behar duen. Pentsatzen dut, arrisku berezirik ere ez dutela hartuko, ze Juan Cruz egia da, azkenan ematen duena eta kentzen duena txapelketa dela urtean zehar. Hor, futbolean ere gertatzen da, batzutan Osasunako jokalari bat minarturi dago, baina ez dakizu zer duen zehazki, eta taldeak ez du argitzen enpresekin, pilotan gauza bera gertatzen da, zergatik hori? Zergatik ez dira gardenagoak? Oso ez dutelako izango, ez delako zuntza ustura bat izango, edo ez dakit horrelako zerbait, ez baizik eta askotan, keinutxuer bat egin da mina duzu, baina gian eskarnerrean ez da erabat ongi ikusten, eta zaila da saltzea. Eta argi dagoena da, lasok jokatu nahi duela. Pentsa ezagun, uda oso kaskarra daramala lesioi begiratuta, partida gutxi jokatu dituztelako, eta kontratua berri du, eta ekonomikoki ere pilotarientzat, uda izaten da garai garrantzitsuena. Eta ez du txapelketari barkatuko, eta gero pilotariek jokatu nahi dute, eta pentsatzen dute laso buruz-buruko txapeldun izan eta gero, eta oraindik ere, torneoetan txapelik gabe egoteak, iruditzen zaite zaiola bat ere gustatuko. Pilotako munduko txapelketa ere badator Miarritzen jokatuko da urriaren 23-tik 29-ra. Hor afizionatuen artean eta zeintzu dauden hobekien ikusteko aukera eta pilotaz gozatzeko beste modu bat, ezta? Bai, nik uste denen gainetik nabarmentzen ari dena espinal dela igual, ez? Mutilo gazte bat, hemengoa, Iruñerrikoa, eta batez ere jartzen diuzun disiplina, jartzen diuzuna, gehien eta bintzat txapela irabazten duenak, ez? Eta gero askotan hor aukerak gazteagoei ematen zaizki ere bai, ez? Nola bai, gero profesional mundura pauso eman dezaketenak, edo horrelakoa, eta bai, zer ikusi izanen da, eta batez ere nien sekula egondu, munduko txapelketa batean, baina egondu direnak esaten duten ez, esperientzia ikaragarria da. Zuritza izu tokatu? Ez zait tokatu ez, egia esan ez zait tokatu, naiz sekula egondu, baina egondu direnak urteetara oraindikan momentu horietaz
oroitutzen dira eta esaten dute pilotan bizi duten gauzari politenetako dela, munduko txapelketa, munduko kopa eta horrelako gauza, bai. Buruzari naiz eta kaso oker, baina izan daiteke hemen jokatu zelarik beloki eta egugi eta bazebiltzan oinatz bengoetxea izan dira. Egia. Urte asko joan zaizkigu ordutik. Zer espero duzu munduko txapelketa horretatik itzikatzen altzaitu, erakartzen altzaitu? Bueno, esango dizut, bai, modalitate desberdinak ikusten direlako eta bar, eta beste puntu batetik ez, ze bueno, esango dizut, Abel Barriola ez da munduko txapelketa batean egon, Irujo trinketean egon zen, selekzionadoreak, zer gertatzen den hor. Orduan, bueno, parte batetik bai, baina beste batetik egia da, bueno, iruditzen zait, jokatzen dut honenak ere, han baskotan han ez daudela, ez? Eta gero pentsa ezagun gainera Euskal Herriko pilotari asko ez dutela parte hartzen, hor Euskal Herriko Federazioa dago alde batetik, Espainiakoa bestetik, eta agian hori falta da, ez? Denok parte hartzea, pilotari honenak han ikusi alizateko, eta pauso hori oraindik falta izaigu, baina bestetik, polita da esaten dizudalako, oso giro polita da, taldekako giroa ere somatzen da, eta gero, modalitate desberdinak ikusteko aukera dukazu, aste buru berean, eta hori bai dela gehien erakartzen hau da. Normalean ikusten ez ditudan modalitateak ikustea. Hau da, eskupilota bainoago gainotzeko guziak. Bai, hala da. Adibidez joan denegunen ikusi nuen ezagitze txapelketako neske jokatzen duten Palenta Argentina partida bat, eta asko gozatu nuen, azkenukunean gainera erabaki zen, eta horrelako modalitate, gainera asko jokatzen ez diren modalitate horiek ikusi alizatea. Nik gogoan dut Labriten ikusi nuela, nera bezaroan, 12-13 urterekin Musi izeneko palarekin jokatzen zuen Musi izeneko mexikar bat, ezker eskuin egurra banatzen zuena, bi eskuaekin hartuta pala, eta hori hiltzatuta daukat, pilota partida, esku pilota partida asko, baino gehiago nola esateko. Beste kontu bat aipatu nahi genuke, 3 hiriburuak emakumen eskupilota txapelketa aurkeztu dutela, txapelketa berria izanen da, eliteko pilotari honenek jokatuko dutena, Gasteizen Donostian eta Bilbon jokatuko da, Iruñan ez, horrek eman dit atentzioa, finala ordenak urriaren 2an izanen dira, finalerdiak 9an eta finala 16an, emeki bada ere sortzen ari dira, emakumezko pilotarientzat, gerota txapelketa gehiago, eta gerota itzordu gehiago, ez da, Abel? Bai, hori da, antolatzaile hori ez gain ados pilota ere hor dago, eta bai, pixkanaka zirkuito bat edo egiten ari da, ez, emakumezkoen eskupilotan, eta hori beti interesgarria da, ez? Gero eta esan genuen gaina uste du ben, gero eta neska gehiago daude pilota eskoletan, pilotan jokatzen dutenak, eta nik uste hori azkenean aberasgarria dela edozein kirolentzako eta eskupilotarentzako ere, bai, noski. Nola dakusazu. Hori guzi hori, Mikel, gora egiten ari dira, ez da, pixkanaka. Hori da, eta aurrera pausoak ematea garrantzitsua da, maila ere igotzen ari da, pilotari gaztek iruditzen zait, oraindik ere pixat gehiago jokatzen dutela, beste modu batera ere, adibidez jokaldi desberdinak gairez gehiago jokatzen saiatzen dira eta hori, eta iruditzen zait guzi hori beharrezkoa dela. Pazientzia behar da, prozesu batean gaudelako, eskupilota profesional bezala emakumen artean oraindik berria da, baina hauek hemen egotea, zirkuito hori egotea eta batez ere presentzia izatea telebistan, komunikabideetan beharrezkoa da, horien dauden txikiak, bintzat pilotari izatearekin amestu alizateko, eta horrela gehiago jokatuko dute, eta maila igoko da, eta iruditzen zait, gainera egiten duten antolakuntza, oso ona izaten ari dela. Askotan gizonezkoek pilota profesionalak handik ere asko ikasi beharko luke. Bada, solasaldia amaituta, orain zera kontratua, hitzarmena berritu beharko du, negoziatu beharko dugu, ez da hit, zeskatu duzu, 0 bat gehiago, ezkerretik, ez? 0,000. Afari bat behintzat, joan den urtean pandemiaren kontura da zaize, azkenean ezkenuen egin, aurten ziurtatzen dizuegu, afari bat behintzat egin dugu. Honek asko jaten du, Akaso, obeleturki guke ordaintzea, egiten dela garrantzitsu guztiak serbileta batean egiten dute eta kontratua serbileta batean egiten dute. Igual gertatuko zaigu guajalotekin gertatzen zen. Ez dugu diruri, bakarrik edariaren truke. Eta okerrena hori izaten zen, asko merkeagoa izaten zen diruz ordaintzea. Bikote, benetan mi esker gaur gurera hurbiltzeagatik eta berrirore preste goteakdik denboraldi osoan gurekin pilotaren inguruan mintzatzeko. Benetan plazer hutsa izaten da. Entzuleok, badakizue zer datorren, albiste emankizun jaburra Euskadi Irratiko lankideen eskutik eta horren ondotik Metropoli Foral gehiago Peio Arginarena handiarekin.